Bueno, lehenik eta behin mila esker gonbidapenagatik, etxean gaude eta etxekoekin, eta hori beti plazerra da. Plazerra da baita ere, hiri buruzagitik, ziutate handi hontara hurbiltzea. Eta, bueno, besterik gabe, uste dut, Donna Haraway feministak esaten duela jakintza oro kokatua dela, ezinbestean. Alegia, ez dagoela hola universal eta egiazko den ezagutzarik, ez? Eta, bueno, horrekin ados, gaur eginen duguna izanen da, pixkat, gure eskarmentutik, gure esperientziatik, eta hoxe, pixkat, lokatzetan ibiltzetik, ikasi, amestu, eta, bueno, iritzi ditugun hainbat ideia zuekin partekatu, ez? Beraz, ez gara heldu, hola mugimendu, bueno, aurkeztu gaituzte mugimendu batzuen, ez dakit, bueno, partartzaile gisa edo, baina, bueno, esanen nuke personal samarra dela gaur aipatuko duguna, ikusiko duzuen moduan, eta, bueno, toki honek badu, ez dakit, kanpotik behintzat badu eliza forma, eta, bueno, hemen ez duzue predikurik entzunen, aipatutakoa. Intuizio txiki batzuk besterik ez, baliagarri bat zaizkizue. Eta, bueno, gure asmoa izanen dela, gero Jonek hobeki azalduko du, baina iruinkokoan badira personai batzuk direla pixka koko beltzak, ez? Eta da pixkat, hola, sasatzaile, bueno, fama dutenak edo, eta gu hortan ere gustora ibiltzen gara, eta hortik ere egonen da zerbait. Eta besterik gabe, aitzin sola laburra hau amaitzeko, bueno, guk PowerPointarekin eta oso eroso ez gabiltza, eta kasualidade egun hauetan topatu dugu Iruña herriko karriketatik fanzine labur bat, eta esan dugu, fotokopiatu eta eramanen dugu gaur jendeak eskuan izateko, eta hor idazteko, eta tatxatzeko, eta nahi duzuen egiteko, uste dut etxean ere izanen duzuela, hor pantaiaren bestaldean zaudetenak, eta besterik gabe, pixkat nola, bueno, gaurkoa prestatzeko hartu ditugu, Jonek eta Jok hartu ditugu hainbat kafe, hola, erlojuri gabeko kafe horiek, eta uste dut gaurkoa ere hortik zerbait izanen duela, seguraski, alegia, bueno, ireki samar eta ez dakit free jazzaren munduan koka dezakegun, baina, hoxe, ilasmatzen dugun, buruan ditugun ari desordenatu eta kaotiko horiek, zuei pixkat ulergarri den modu batean helarazten. Eta hori da, besterik gabe, hola labur bilduz, nahi duguna, edo nahiko genukena da, pixkat, gure bide batzuk azaldu, askotan, eta, bueno, hemen Kike hemen dagoela, berai laportuko diogu bidegurutzearen ideia, eta ikusiko duzu bidegurutzea gaur izanen dela, termino, garrantzitsuenetariko bat, eta orduan, bueno, azalduko duguna da, gure bide partikular batzuk, laburki, uste dugulako garrantzitsua dela hori bigarren aitzin solas moduan planteatzea, gero bidegurutze posible batzuk, edo behintzat guk ikusten ditugunak, eta gero saiatuko gara pixkat ekialdeko zeparen kontagiorako eta garrantzitsu izan daitezken elementuak edo guk ala deritzogu pixkat horiek zuekin partekatzen. Berriz ere, eta ja Joni pasako diotitza, hori, guk ekialdeko zepa eta ekialdiko zeparen aldaera batzuk ezagutzen ditugu, eta hortik mintzatuko gara. Beraz, hemen hori, ez da egiporobilik egonen, Eta segurazki ekialdeko zepako aldaera horrekin ere kutsatutako beste batzuek emanen lukete beste azalpen bat, Beraz, bueno, hau gurea izanen da. Eta besterik gabe, ia nola heldu garen bide gurutzera. Ederki, hasi naiz. Bai, Iñakik esan bezala, pixkat gure ideia zen kasi personaletik, bueno, kasi ez, personaletik hastea, larruarekin ibilita eta kalean ibilita ikasi eta gertatu eta zaizkigun gauzak azaltzea, eta pixkat horrek zehar eman duen Iruñan gertatzen ari den azkenean prozesu kolektibo batekin. Ni niretik hasiko naiz, ni Donostian jaioa naiz, baina gazterik 9 urtekin Iruñara aldatu ziren gurasoak eta han bizi izan naiz. Badugu hor, olako xok kultural bat,
Zeguretxean hizkuntza nagusia euskara zen, eta batean Iruñara etorrita oso bestelako errealitate batekin egin genuen topo. Nik hainbeste agian ez, baina adibidez gure arreba kasi elebakarra zen Iruñara heldu ginela, eta batean oso toki erdaldun bat zenera aiatu ginen. Hori zerbait aldatu dela esango nuke, azken hamarkadetan, baina momentu horretan horrela zen. Helduz joan nintzela edo, gaztaroan bat zegoen, edo hainbat adibide eman nintzake hontaz, baina bada kontraesan bat, niri orain begiratuta irrigarria egiten zitzaidana edo zaidana, baina momentuan ezain beste, esango nuke. Eta bazen, nik ikasi nuen institutoan, anekdota txiki bat kontatzera, burua hausten zidan nola ikaskide abertzale eta engaiatuenak ez ziren gai olako debate serio bat euskaraz aurrera eramateko. Eta nik nire burua, nuen hola bereziki mundu horretan ikusten, baina nire ama hizkuntza euskara zen. Orduan bazen horrelako, dekalax bat raroa egiten zitzaidana. Hala ere, egia esan nire obsesio, nire interes nagusia nire bizitzan zehar musika beltza izan da. Hau da, afroamerikar edo jatorriko musika. Eta gero, honek ekarri dit horrelako konexio batzuk egitera bai euskararekin ere, gero azalduko dugun bezala. Hau pixkat dator, oso teoriko jarri gabe, baina badago niretzat musikaren aldetik nahiko egiazkotzat dudan gauza bat, eta da, gu bizi garen mundu hau ez dela imaginatzen ahal, hola esateko, termino hitan esateko, kapitalismoa ez da ulertzen ahal, bizi dugun mundu hau ez da ulertzen ahal komertzio triangular hori gabe, bai? Esklabuak ez balira batxiak eta Amerikako kontinenteko hainbat okitara eramanak izan, ez genuen mundu hau izango, beste bat izango zen. Hori uste dut biztan dena ideia hori. Eta hortaz, egia esan, azken 2 mendeetako, baina batez ere azken 100 urteetako musika guztia, musika beltzez zipristindua da modu batean edo bestean. Musikaren kanpoko norbaitentzat agian ez da bereziki interesgarria ideia hau, baina hori ikuste agian esango dudan egia objektibo bakarra dela. Hortaz, ni ikasketaz jazz musikaria naiz. Hola esango dut, nire ikasketa, nire goi mailako ikasketak edo jazzaren ingurukoak izan ziren, musika beltzaren ingurukoak. Eta jazzean badago ideia bat, eta da improvisatzaile handi bakoitzak, handi edo txiki, kasu honetan, bilatu behar duela bere berezkoa ahotsa, bai? Bere berezkoa duena eta beste inun edo beste inork agian emango ez duena. Hortaz, niri gertatu izan zitzaidan, mundu horretan oso sartua izan nintzelarik, ikasketa bukatzen ari nintzenean, nire boz horren bilaketan, batean topo egin nuen berriz alabeharrez euskararekin eta euskararen, nola esan, baina euskararen musikaren tradizioekin. Nik ikusten dudan bezala ez da tradizio bakar bat izan euskararen musikan, baizik eta tradizio bat baino gehiago. Orduan, laburran esan da, pixkat hasi nintzen, jazza ikasi nuen erramienta horiekin, edo sakontasun horrekin, ea gai izango nintzen euskararen musikaren tradizio horietan horiek estudiatzeko, eta horiek kontaktuan jartzeko, nolabait ni naizen horrekin, eta ni bizi naizen tokiarekin, eta bar. Musika beltzean, beti dago, musika guztietan, esango nuke, baina musika beltzean oso azalean, oso puri-purian bizi da musika eta komunitatearen arteko lotura hori. Nik ez dut sinisten, egia esan, galdetzen baldin badidazu, nik ez dut nire burua artistatzat, nik nire burua musikaritzat dut, eta hortaz eskulangilentzat, kasi esango nuke, bai? Eta hortaz, ez zait asko interesatzen ni olako mistikaren templu batean nagoenik, eta jainkoek ematen didatenik horrelako ahots bat, herriari argia eman diezaiodan, baizik eta justu kontrakoa. Egon behar dudala, nik sentitzen dut, egon behar dudala kontaktuan bizi dudan toki horrekin eta bizi ditudan arazoekin, eta nire ingurukoek dituzten arazoekin. Eta pixkat hortik, luzeago eman nezake, baina pixkat hor, uste dut hor direla ideia nagusiak.
Eta hortaz, gero topo egingo dugu, prozesu horretan nintzenean, hain justu, Iruinkokoaren bide gurutzera iritsi nintzen, eta gero pixkat luzeago itzen dut, hortaz. Vale, pues pelikuletan bezala orain nik nire bidea azalduko dut bide gurutze berera heltzeko, ez? Eta, bueno, hau ez da pixkat, ez dakit, egola tragarelako, bideena. Uste dugulako ere gure inguruko, osea, bide gurutze hortan elkarrekin topatutako askoren historiak ere badirelako, ez? Eta ni, bueno, pixkat Jonek kontatu duen asanblada hortan, institutuko asanblada hortan, pues ni frentean negoen, ni nintzen txantrea noena, ez dakit, Iruñeko pixkat ekosistema ezagutzen duzu, txantrea ez, txantrea noena nintzen erdaraz. Eta, bueno, gero txistularia ere banaiz, eta dantza taldearen, osea, niretzako lehen Imanolek aipatu du alduntze eskolak. Bueno, ustut, gero hemen, laburki egon gara kafean, ustut, alduntze eskolak ja baditugula, ez? Eta hoietako bat izan zen gure kasuan dantza taldea. Iruña bezalako toki batean, hori, Euskara hutsean funtzionatzen duen dantza taldea zen, eta hori guretzako, eskola, hoxe, ezinbestekoa izan zen, kasu honetan. Eta besterik gabe, pixkat, hori, dantza taldean euskaldun du, eta dantza taldean, eta pixkat txistuaren mutik eta, heldu ginen bidegurutze hortara, ez? Bidegurutze hori baino lehen, Iruinkokoa, gero azalduko du zer den hola laburrean, ez? Baina Iruinkokoa den bidegurutzire baino lehen, Iruñean izan zen beste bidegurutze, edo beste mugarri bat, bidegurutze hortara bidean, izan zela Jose Miguel Bidador pastorala, abizena zen Iruñeko euskaldunak, eta hau izan zen pixkat Iruñeko euskara elkarteek auzolanean ondutako pastoral, esaten zen pastoral Mañueteroa. Mañueta kalea ere da Iruñeko beste referentzia bat. Ikusiko duzu hemen izanen dela dena lokal samarra, eta gero defendatuko dugu hori zergatik. Eta, bueno, pastoral hortan ahiez ikasi genuen auzolana kilitxe batetik harago, edo gobernu batek aukeratzen duen kanpaina batetik harago auzolana beste zerbait zela, ez? Eta hor, gogoan dut Kike Diez Doltzurunek idatzitako abesti bat kantatzen genuela, eta hor kantatzen genuen, ez dut gaur kantatuko. Auzolanean usatu dugu betiko agorraldia, ez? Eta hor, ekintzaren bitartez, ikasi genuen pixkat, hori, auzolanak eskaintzen zizkigun horizonteak edo zeintzuk ziren, ez? Eta hori izan zen azken mugarria, azken aurrekoa eta azkena edo planteatuko dugu momentu honetan Iruinkokoa dela, ez? Iruinkokoa ez dakit ikusteko paradarik izan duzuen. Gaur daño, okerrez banaiz, bi izan dira Iruñeko karriketan, ez? Hirugarrena Iruinkoko konfinatua izan zen. Baina, hoxe, gaur eztabaida izan genuen, gaur ona bideo bat ekarri edo, eta erabaki dugu ezetz. Mitoak behar ditugula, gero esanen dugu moduan, eta beraz, Iruinkokoa ezagutu nahi baduzue, otsailaren 27an, Iruñera hurbiltzea hoberena. Bai, eta hori da, eta hor, Iruñean, eta, bueno, badira bidegurutze posible asko, egun hauetako, hartu ditugun kafe horietan, agertu zaizkigu batzuk, bada Euskal Herria Irratia, dudari gabe. Beste bat izan daiteke, pixkat kasualidadez edo ez, Iruñeko karriketan gaur egun argitaletxe askoren editoreak eta elkar hartzen dituztela kafeak, baita ere. Beste bat izan daiteke Iruñerriko musika taldeen arteko harremana, iruditzen zaigula rara abiz eder bat dela, estilo oso desberdinak eta haien arteko harremana eta zubilanak eta aliantzak eta oso interesgarri. Baina, bueno, gu gaur mintzatuko gara biren inguruan, eta bat da, aipatutakoa, Iruinkokoa, eta bestea da Laba. Beraz, igual Iruinkokoa Jonek aski ongi ezagutzen du barrutik, eta... Bai, hasteko azaldu nahi nuke pixkat Iruinkokoa bera zer den, oraindik ezagutzen ez duzuen ontzat. Ere esan beharra da, gonbidatuak zareten oski, otsailaren 27an, baina bai,
behin eta berriz egun hauetan azaldu den ideia bat, eta bada txikitasunaren aldarri bat. Bai? Nik, musikari bezala, gaur egungo musika industriaren jolas toki horretan edo jolas taula horretan ez dut, eta hau nik uste hartu beharra dugula, ez dut borrokatzen ahal maila global batean. Nire zenbakiek, hola gordinean esateko, nire zenbakiek ez dute emango Spotify monetizatzeko. Hori horrela da, tamaina kontuagatik. Baina, hau ez da, uste dut, ez da hau arazo bat, baizik eta alduntzeko modu bat, bai? Horren aurrean, nik uste egin behar dudana da, orpoz-orpo ondokoarekin lanean ibili. Bada, afroamerikar tradizioan hori iltzatuta gelditu den moto eslogan bat, da each one, teach one. Hau da, esklabuen garaian sortu zen zera bat, eta bazen esateko idazten eta irakurtzen zekien bakoitzak beste bati erakusteko beharra edo obligazionea. Turbotzaindian esango luketen bezala. Aurrera eramatea, ez? Eta uste dut badela asko hitz egingo dugun hontan guztian. Tira ba, Iruinkokoa da arte drama bat, Antxon Lukuk esango lukeen bezala. Bai, da drama, nolabait, drama totala, bai? Barne biltzen ditu bere baitan dantza, hortaz, bai musika ere, eta bersoa bestetik, berso improvisatua biztan denez, eta antzerkia edo drama bera, bai? Bi taldea handitan banatua da hori, batetik badira kokoxuriak esaten ditugunak, edo maskaradan aitzindariak izango direnak, eta koko beltzak, edo maskaradan buameak eta kauterrak izango direnak. Hau da, hitzek edo aritzek azaldu beharko lukete ni baino aixe hobe, baina pixkat ordenaren edo establezituaren erakusteko modu bat dira xuriak, hau da, musikariak eta dantzariak, eta akuilu herriaren edo kontzientziaren akuilu lanetan dabiltzan koko beltzak bestetik, bai? Bi zera horiek. Eta nolabait, bersolariak egiten du pixka bat epaitu. Koko beltzak gutxiegi edo gehiegi estutu baldimadu, hor egiten den komentarioa, edo hor egiten den txantxa, edo hor egiten den kritika, hor egiten den trapu garbitzea azken finean, hori epaitu edo hori pixkat bere kontestuan eta bere tokian jarri. Esango nuke horrela, hori dela gutxi gora bera arte drama mota hori. Iruinkokoaren kasuan, bada batetik mustra bat, hau da, hori, iaute igande horretan egingo dena, bada, goizean zehar kaletik ibiltzen da, eta eguerdi aldera Santana plazara joaten da, eta hor gertatzen daia mustra hori, hori, demorozian, dantza, antzerkia eta bersoak tarteka egiten dira, eta hor azaltzen da kontua. Hortik, noski, hortaz gain, goizean zehar egiten da horrelako kale buelta bat, goizeko behatziterritan hasita, eta urtero egiten dena da, Iruñeko aldezarreko 3-4 puntu, euskararen komunitatearentzat estrategikoak diren 4 puntu bisitatu, eta pixkat haien omenez, mokadu bat jan, beraientzat dantza zerbait egin, berso batzuk egin, eta hortik egiten da bueltatxo hori, plazara iritsi arte, eta plazan bertan, hori, esan dudan bezala, dantzak eta antzerkiak gertatzen dira. Antzerki horiek beti ere badira oso klabe lokalean, nolabait azken urtean gertatu izan dena azaltzeko eta horri buruz trufa egiteko, askotan modu nahiko zorrotzean. Erraz xamarra da Iruña bezalako toki batean, askotan aterako den ideia bat da, baina nik euskara Iruña batean bizi dut eta interesgarri zait kontrakultura forma bat delako. Ez da kultura dominantea izaten ahal.
beti azpian dagoen zerbait. Lehenko guna esaten zenuen bezala ez, kasi nik hor fanzinean agertu duten bada meme bat ez, zu euskaraz ari zara euskaraz salbatzeko, eni euskaraz ari naiz euskaraz salban azan, bai. Esan nahi dut, ni azken finean, ja, kasi 40 urteko gizon zuri bezala, euskarak egiten didana da privilegioak kendu, ez eman. Eta interesgarri zait ideia hori. Hortaz, claro, kokobeltzek asko egiten dutena, ez da inbeste ze zapaldua garen eta ze gaizki, ze berrizupeneko eta PSNeko eta gehiago egiten duena da gure komunitatea bere baitan xaxatu eta horren bidez esango nuke mamitu. Nik, horrela bizi dut. Esan. Gainera gertatzen dira gero ikamikak eta plazan esan zenuten ez dakiz zer guri buruz eta irratia aipatu zenuten eta olakoak gertatzen dira eta uste dut hori ere sanoa edo irrigarria badela. Kokobeltzen gainera irudi hori, ez dakit, behin baino gehiagotan esan da, Iruñak badu horrelako tradizio beltz bat, edo tradizio kanaia bat, hola zirtolarien zera hori, beti eukidu hor aurreko belaunaldietan. Kontua da, kokobeltzek ekartzen dutena da zirtolari tradizio hori euskaraz eta batez ere euskaratik izan dadin. Eta badu horrek nik uste bere grazia eta bada hor zer ikasia. Pixkat musikaren alorrean, metafora bezala baliagarri baldima da, ezakit, ze proposamenik horrela edo errezetarik besteentzat ez dakarkigu, baina behintzat gure eskarmentua eta hortik metafora gisa behintzat erabilgarria izango delakoan. Hasieran esan dudan bezala, ni musika beltzetik heldu nintzen, eta pixkat euskararen musiketara hurbiltzera, eta batean Iruinkokoa sortu zenean proposamena egin zidaten horko dantzetarako doinuak sortukoten nituen. Hortaz, Iruinkokoaren dantzen musika ez da tradiziozko musika, baizik eta bada, orain dela 3-4 urte sortuak izan diren doinuak. Estrukturalki eta melodikoki, lokatz sakonegietan sartu gabe, baina estrukturalki eta melodikoki egin izan duguna da dantzetan, bai nola dantzetan, ala musikan, hainbat tradizioetatik edan eta horrekin lotura eukiko zuten sorkuntza garaikideak eman, bai. Eta ez ni ez nator azken 30 urteetan dantza taldeetan jotzetik eta hori ezagutu dut, baina nahiko heldutan, edo sakondu dut hortan nahiko heldutan. Netzat, bazen hor zegoen zerbait eta interesa banuen eta parte hartu dut momentu diferentetan, baina azken urteetan egin nuen benetan horretan sakondu, hortaz, beti aipatzen dugun, edo behin baina gehiagotan aipatzen dugun beste eslogan edo kasi meme hori, tradizioa garaikidea da, bai? Tradizioa ez da nik kutxa batean gordeta dudan edo liburu batean gordeta dudan jakintza saldo bat, baizik eta kontu garaikide bat, bai? Nik gaur Iruñan nire egiten dudan edo nire sentitzen dudan komunitate horri emango dizkiodan sorkuntza garaikideak dira. Ordea, kodeetan eta egiteko moduetan, uste dut, entzuten duenak aiza konektatzen du hori herri musika ere badela. Ez da, Iruñako gaur egungo herri musika posibleetako bat. Eta hortik Iruinkokoarentzat, ezakit? Bai, igual, bigarren bide gurutze horrekin, labarekin lotzeko, ikusi dut justu hemen fanzinan ekarri dutela hori politika prefiguratiboaren eta pixkat plaza hartzearen ideia, ez? Eta hori da, pixkat politika prefiguratiboa, hori da, gaur aipatuko ditugun batzuk, iturri beltzetik edo iturri anarkista samarretik edaten dute eta hori da, hau da horietako ideia bat, politika prefiguratiboa. Eta hor, David Graeber, ezakit ezagutuko zuen, antropologo amerikarra, duela 2 urte edo ia zilakoa, berak bazuen politika prefiguratiboa azaltzeko hori esaldi hau, eta da, gauza bada beste mundu bat posible dela esatea, ez? Eta beste bat da hori bizitzea, laburki bada ere. Eta
Eta uste dut hori izan litekeela kulturgintzarako, baina baita ere euskalgintzarako esaldi ederra, ez? Alegia, ekintzaren bitartez, askotan gure helburuak jartzen ditugu alegiazko eszenatoki batean. Eta pixkat, iruinkokoak eta baita ere labak eta erakutsi digutena da, ekintzaren bidez hori bizitzen alduzula, alegia. Iruinean euskaraz bizi daiteke, bueno, euskaraz bizi gara. Ez, eta hori probatzen ari gara. Eta Jonekin hitz egin genuen aurrekoan, guretzako ze zirragarria den, eta hau transmititzea zaila da, baina iruinkokoaren egunean, eta hau iauteri askotan gertatzen da, baina goizeko 9:00 Iruñeko karrikak utxik daude. Eta hor ikusten dituzu 70, 80 lagun, oihuka, musikarekin, euskara hutsean, eta momentu hortan hori da Iruña. Ez da besterik. Eta 80 lagun horiek bizi dutena, hori da ez, eta hortik plazartzearena, beste fanzine honek jasotzen duen, beste antropologo baten esaldia ez, eta da, behin-behineko eta behin-betikoaren arteko aldea da, ilauteria eta iraultza bereizten dituena. Bai? Bata, ilauteria provisionala da, eta iraultza behin-betikoa. Baina, bueno, guk ilauteri hortan egiten duguna da, Iruña irauli, eta Iruña euskaldun bilakatu ez, guretzat bakarrik bada ere. Eta uste dut horrek baduela balio bat, bai, moztu problemari gabe. Eta esan nahi nuena da, labaren inguruan, hori dela bigarren bidegurutzara pasa horretik. Beste zati garrantzitsu bat utzi dut kanpoan, iruinkokoaren egunarekin hain tematuan nintzen, ze atzendu dut, niretzat oso gauza garrantzitsua dena, eta gero labarekin uste dut lotuko zaituena aize. Eta da, iruinkokoa egiteko eta garatzeko ideia sortu zen momentutik, esan genezake, erabaki politiko edo estetiko edo ez dakit zer bat hartu zela, eta zen euskaraz izango zela. Bai, eta euskaraz izango zela prozesu osoa. Eta ni musikari bezala, nire kasi 40 urtetan, lehenbiziko aldiz, bizi izan nuen, errepika guztiak euskaraz izan zitezen, sortu behar nuen musika sortzeko bilera bakoitza edo koordinazio bilera bakoitza, hori guztia euskaraz bizi zedin. Eta batean, politika prefiguratiboaren ideia horrekin egiten du bat, niretzat, agian beste toki batzuetan edo beste batzuentzat irrigarria izango den momentuan, baina horrelako prozesu oso bat euskaraz bizitzea bada posible dela ikusteko modu bat, bai. Eta kuriosoa da, eta justu ekialdeko zeparen aldaera guztietan, aldaera guztiak zeharkatzen dituen kontu bat da, euskaraz egiten direla, baina ez euskararentzat, bai. Eta hori bada zerbait. Niretzat, jostun taldeek, ez dakite, lehen ere nola jostunak aipatu diren, jostun taldeek ere, mozorro horiek euskaraz josiak izan dira, bai, Iruñean. Eta mustraren eguneko bazkaria, euskaraz kozinatua da. Eta horrek, barne biltzen du asko. Eta horrek sortzen duen azkenean bada sare bat. Nik Iruñean, Oier Zúñiga bat, Oier Zúñiga eta biok, pixkate, adintarte bat badugu, eta elkar ezagutzeko eta elkarrekin lan egiteko genituen txantze guztiak hartuta oso gutxi ziren euskaraz. Posible zen noizbait teatroa eta musikare elkarrekin lan egitea suertatzea, baina euskaraz gutxi ziren, eta justo irinkokoak sortu du gure arteko harremana hori izan da adin, ez? Eta, balio handikoa da guretzat. Vale, heldu gara bigarren bidegurutzera, Iruinkokotik. Labako jende batek esaten du, ez dagoela horren zuzenki lotuta, baina ni iritzi kontrakoa naiz. Niretzako bai badari bat, Iruinkokoa eta dudari gabe laba elkartzen dituena, hasteko ia jende bera garela, edo jende beretsua. Pues minutu. Bueno, Iruinkokoarekin aipatu ditugun asko uste dut laban ere aplika daitezkela, eta igual pasako gara labaren bidetik pixkat azkeneko bi orrialde hauetara fanzinean. Uste dut egileek
ez dutela frivolidade ariketa bat egin nahi izan virusaren kontuarekin, Baina, bueno, zeparena, bueno, pixkat adibide, edo metaforak ederrak eskaintzen zituen gauza batzuk azaltzeko, ez? Eta hor agertzen da, Iruñeko iturriak, ezakit ezagunak dituzuen, gero eta gutxiago gelditzen dira Iruñean, hauek ziren pixkat betidanik izan ditugun iturriak hirian, eta Jonek, kasualidadez, igandean idatzi zuen berrian joten inguruko, iritzi artikulu bat, eta hor amaitzen zen esaldi niretzako eder batekin, eta anekdota hutsetik harago eramaten jarraitu behar dugu. Ziur baikara gure ahots unibertsala iturri lokalarekin lotua izatetik helduko dela. Orduan, guretzako, eta uste dut labaren fenomenoa edo ez dakit nola esan, edo laba azaltzeko, naiz eta guk erabili ditugun suarekin lotutako ideia batzuk, eta sumendiekin eta bar, uste dut iturri partikular hortatik baduela asko, ez? Eta ezin dela ulertu, hau iritzi personala da berriz ere, lokaletik alegia uste dut, labak egiten duena dela etxera buelta bat, etxera buelta kontziente bat, eta Iruñean eragiteko proposamen bada. Alegia ez dago inongo pretensiorik, ez herrigintza, ez naziogintza, ez deus auspotzeko, gure aberria, kasu hontan, nire iritzia berriz ere, ez naiz urranditan sartuko, gure aberria da arga ertzean eta ezkabapean luzatzen den hori, ez? Eta hori da, eta pixkat, hemen aipatu dugu, pixkat, ekialdeko zepa kutsatzeko, aipatu dute, ekialdeko zepa kutsatzeko hori, protokolo egokitua herritarrentzat zein izan daitekeen, ez? Eta hor aipatzen dira, igual guk ikasi ditugun batzuk, ez? Edo, bueno, intuizio batzuk, eta bat da, hurbileko kontaktuak bermatu behar direla, bai, badakigu kontziente gara maskariarekin egin marko dugula, baina elkartu bidegurutze horiek sortu, bidegurutze horietan elkarrekin egon behar dugu ezinbestean. Transmisio komunitarioa, hau ere lapurtu diogu virusari. Transmisioa, kafe inguru horietan luze mintzatu ginen, transmisioa guretzako ez da goitik bera egiten den zerbait, ez da zaharrek azaltzen duten hitzaldi bat. Guretzako transmisioa da ekintzaren bidez elkarrekin egotea. Eta hori lotzen dugu belaunaldi arteko proiektuak edo uste dugu behar ditugula edo gurean horiek funtzionatu dutela. Bai, alegia galdera ez da, edo guretzako galdera ez da gazteekin zer, gazteak zer, edo gazteek zer, da gazteekin zer egiteko prest. Bai, hor bada belaunaldi arteko harreman kurios samar bat, eta da lekukoa pasatzarena, lekukoa pasatzea guk ez dugu irudikatzen diskurso baten, transmisio batekin, edo ez, guazen elkarrekin gauzak egitera, eta hola ikasiko dugu biek hau nola egin den eta nola egin dezakegun. Beste bat, aldaera, zepa berriak eta hibridoak. Bai, uste dut, eta bai Irunkokoak eta bai Irunkokoan eta Laban ikasi dugun gauzetako bat da, konplejuri gabe aldaera berriak sortzen eta prozesatzen, edo ezakit, edo bilatzen, edo ez, gurutzak eta hortan. Jonek aipatu gauza bat, eta uste dut etxe honetan ere tokatzen dela pixkat esatea, ez? Eta da, badakizu gauzak izendatzea ez dela gauza hutsala, alegia, ez da sinplekeri bat, zerbaiti izena jartzea, ez? Eta orduan, laba izendatzeko hilabete batzuk eman genituen. Eta hor bazen, eta hor belaunaldien arteko harreman negoziaketatik ere, ekintzatik, baina baita ere negoziaziotik ere bada asko, eta nola dituko diogu, laba. Baina laba zer? Laba? Laba, baina, abizen bat behar du horrek, ez? Ez, laba da. Eta sinplekeri bat dirudiena, uste dut, atzean horrek bazuela transfondo garrantzitsu bat, ez? Eta Jonek aipatu du, euskaratik, euskararentzat, euskaraz, hortik ere bazuela, ez? Eta gazteek aipatzen zutena zen, ez du abizenik behar, laba euskaraz dela ez da azaldu behar, edo euskararentzat dela, ez? Eta uste dut, ekialdeko zepak hortik asko duela. Eta baita ere,
uste dut atzematen dela eta gaur igual nahi izan dugu baita ere performatibizatu edo kontrakulturatik asko. Alegia, guretzako zaila da imaginatzen baliabideak alde dituen sorkuntza prozesu bat. Alegia, ohituta gaude baliabiderik gabe lan egiten eta uste dugu gainera hori dela Ekialdeko Zeparen loraldiaren motiboetako bat. Bai, txantxetan edo ezain beste esaten genuen, galdera ez, behin baino gehiagotan entzuten dugu azken hilabeteetan galdera, eta Iruña, ze gertatzen da Iruñan, eta Iruñan gertatzen dena ez da posible, posible da, hain zuzen ere, Iruñan euskarak ez duelako balio lan on bat bilatzeko ere. Hortarako behintzat ez du balio, orduan baditu beste erabilgarritasun batzuk. Eta aldaera berrien kontu horretan adibidez, oso bistakoa da niretzat, musika talde gazteen arteko harreman hori oso estilo edo kultur mota diferenteen gainekoa dela. Eta justo lotzen dituena da, musika oroar ikusteko modu bat, eta beraien artean euskaraz harremantzeko tresna eraginkor bat badela. Eta horrek egiten duela hor pixkat estena hori edo mamitu, neurri batean. Nik badut amaitu baino lehen barkatu. Ideia bat hor agertzen dena, eta hau aipatu nahi genuen behin eta berriz kafetan agertu delako, eta da mitoen beharra. Txantxetan horbaitek aipatu izan du, ekialde, badakizu ekialdearen historia eta gaur ere izen hori jarri dugu. Guretzako, adibidez, laba sortu zenean, hor egon ziren iritzi artikulu batzuk, eta esaten zuten, joder, hauek metafora berriak ekarri dituzte. Ez, metafora berriak ez, mito berriak. Alegia, arago goaz. Mitoa da diskursioa, baina baita bada ere hor desioaren, fantasiaren, ametsen munduan eta baita ere sineskeraren munduan mugitzen den zerbait, ez? Osea, nahi duguna da mito berriak sortu, ez horren beste hitz egiteko manera berriak eta orain bai amaitzeko beef bat, ez, egin barko dugu. Alegia, tiradera txiki bat edo pike bat, eta da, hori, galdetzen digutenean Iruña herrian zer gertatzen da eta nola, eta bueno, pues bifa da. Joder, tio, Iruña herrian laukatuk hau egin badugu, ze hostia, ari zarete Bilbon, Gasteizen, Baionan eta Donostian. Mila esker.